Ea, hau, hemen. Bestea. Hemen. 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 Eta azkena. Hemen. Laguno, zatozte! Kantak, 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 ene kantak, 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 kantak. Zer duzu urbi? Jolaserako gogo bat dudala. Zuek? Beti! Asmakizunetara jolastuko gara. Nik badakit bat! Eta nik ere bai? Lasai, jolasa prest dago. Gelan zehar, kartulina batzuk gorde ditut. Zuetako batek kartulinaren bat topatu beharko du. Bitartean besteok 10 arte kontatu beharko dugu. 10 segundu hoietan kartulinarik ez badu topatu, txanda pasa. Eta topatzen baldin badu, kartulinan topatzen duen irudiari buruzko pistak eman beharko dizkigu. Eta asmatu beharko dugu ze irudi dagoen bertan. Prest! Ni hasiko naiz! Zergatizu, agian astronautak hasi nahi du? Edo zuk ez da? Ez du importan orazten den, eneko. Nerea, prest zaude? Bai! Bat, bi, iru, listo! Bat, bi, iru, lau, bost, sei, zazpi, zazpi, beratzi... Kitaron! Topatu dut! Justu? Justu. Ez da zaizaia, ez da erreza ere. Zaila ez bada ez da reza ere orduan zer da? Asmakizun bikaina. Asekiko naiz. Txaleko txuria eta frak beltza darama jantzita. Bai, bai, bai. Musikaria. Egaztia da. Erenzugea? Erenzugea berdea da. Ez du egan egiten. Zaila da gero? Garuna! Orain zure txanda asto txiki. Bakit! Sudurra! Nola izango da sudurra? Sudurraren ordezpiku bat izango banu ere. Ah, bai! Okotza! Urbiltzen zoaz, baina hotz oraindik, oso hotz. Maida zu pista bat, sator txiki. Pista bat? Esekin hasten da eta kuarekin bukatu. Pista bat emateko esan dizut, ez erantzuna salatzeko. Tira, beste bat jarriko dizut. Badakit, sabela! Biak dira biribilak, baina ez. Orduan, burua! Izan zaite zehatzagoa, nola esango lukeeneko? Garuna! Kaixo, bikote, zer moduz zaudete? Kaixo, Eneko! Hemen, polita. Kaixo, txiki. Eneko, garun bat ukitu berri dut. Bai, badakizue garunak bi alde edo hemisferio dituela. Ez! Bi azkerra aldean izkuntzao eta eskuinaldean musika amestea sorkuntza.
Auto bakoitzak bere aldetik lan egiten dute beti. Ez, elkarrekin aritzen dira, adibidez, musika jotzen dugunean, musika eskuinaldean dago, baina partitura ezkerreko aldearekin irakurtzen dugu, edo kuadroan margotzen dugunean, artea eskuinaldean dago, eta teknika ezkerraldean. Hala! Edo amatxiren etxearekin oroitzen garenean, edo zein etxe ezkerrarekin irudikatzen dugu, eta amatxiren etxeko xietasunak eskuiniko aldearekin. Marka da bero, eh? Bai? Nik ezin ditut bi gauza batera egin, baina nire garunak bai. Hori egia da. Zuri beltza da. Ez du koska egiten. Egaztia da, baino ez du egan egiten. Ea, nerea, pista gehiago eman. Bi hanken gainean ibiltzen da. Zebrak! Zebra, noiztik da egaztia? Eta zenba zebra ezagutzen dituzu bi hanken gainean ibiltzen direnak? Zebrak ez, baina azto, bai. Badakit, badakit. Pinguinoa da? Oso gertu natoz batu duzu, begira, begira, Noski, txuri beltza da. Egaztia da, baina ez du egan egiten pinguinoa. Haini! Prest? Bai. Bat, bi, iru, listo! Bat, bi, iru, lau, bost, sei, zazpi, ui. Zortzi, beratzi, amar! Sentitzen dugu... Astoruta, zure txanda. Prest? Bat, bi, iru, listo! Bat, amar, bi, amar, iru, amar, lau, amar, bost, amar, sei, amar, zazpi, amar, zortzi, bederatzi... Pista, pista! Ah, keinuka! Badakit, kroasana! Alferra! Zagarra! Zuaitza! Bai! Horia! Ona, ona, astronauta! Ubalia! Haundia, itzala ematen duena eta frutuak dituena, primeran! Ni! Thank you.
ni berriz, ni berriz, mesete, mesete, mesete. Aizue, ni gatik arazorri gabe, eh? Prest, eneko? Prest ez. Eneko, beti, beti, prest. Bat, bi, iru, listo. Bat, bi, iru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi eta... Eta justua! Arauak dira eneko. Asto, zure txanda. Berriz? Bai. Ea ba. Prest? Bai. Bat, bi, iru, listo. Bat. Amar. Bi. Amar. Iru. Amar. Lau. Amar. Bost. Amar. Sei. Amar. Zazpi. Amar. Hemen dago! Ui! Zer eza! Bai? Ja, pista! Oso estua eta luzea da! Espagetia! Espagetia! Ez! Oso estua eta luzea, barnean sua du eta kanpoan kea! Eta egurra du gustuko, bai ez? Oso arraza! Tximinia! Hori xebera, bai! Osongi gineri. Ni. Bukatu da jolasa. Pista gehiagorik ez daukat. Jo, ez dut bat berare asmatu, ez da topatu ere. Hau baietz asmatu. Zer dugu gaur afaltzeko? Pista, eman pista. Borobilak dira, bigoinak, eta saltxagorritan edo marroitan guztita. Txitsibola. Asmatuan ez, bat gehiago tokatuko zaita faltzeko, ez da? Zorionak zuri... Zorionak txiki! Azkenean iritsi da zure urte betez eguna! Aze poza! Aizue, ze argazki politak bidali dizkigu zuen aste honetan, bene-benetan, eskerrik asko! Ikusi nahi? Begira! Azteko irrikan, bat gauean kirioak tantzan. Jaio zinen eguna iritsi da, ta abestuko dugu deno batera. Zorionak zuri, zorionak beti, zorionak polita, zorionak beti. Zorionak zuri, zorionak.
Arratsaldeon lagunok! Gaur, astelena dugu. Eta atzo, webgunean botatako asmakizuna asmatu zue. Bai, badakizun ongoa den indurain? Ba horretara joango gara gaur, atarra bera. Atargi eskolara. Ogik leki! Pozik bazaude egin txaloka. Pozik bazaude egin txaloka. Pozik bazaude eskolan, etxean ta kalean. Pozik bazaude egin txaloka. Pozik bazaude igeri egin. Pozik bazaude igeri egin. Pozik bazaude eskolan, etxean ta kalean. Pozik bazaude igeri egin. Pozik bazaude egin saltoka. Pozik bazaude egin saltoka. Pozik bazaude eskolan, etxean ta kalean. Pozik bazaude egin saltoka. Pozik bazaude mugiburua. Pozik bazaude mugiburua. Pozik bazaude eskolan, etxean ta kalean. Pozik bazaude mugiburua. Pozik bazaude gira vuelta eman. Pozik bazaude gira vuelta eman. Pozik bazaude eskolan, etxean ta kalean. Pozik bazaude gira vuelta eman. Pozik bazaude oihu egizu. Pozik bazaude oihu egizu. Pozik bazaude eskolan, etxean ta kalean. Pozik bazaude oihu egizu. Ongi etorri nekantak. Kaixo, nieki ginaiz atargin nago, atarrabian. Hemen, hainbat pertsuna egiten dutenan, adibidez, 30 neska eta 5 mutil irakasle moduan. Geratu zarete, ba? Ez izutu laguna! Eseri, eseri hortxe! Dauka belarri oso handiak eta ere bai. Dauka gauza bat hemen eta ere dauka... Arrapa guztia txuria. Handia. Zu nor zara, maitia? Elur, eta zenbat urte dituzu? Ba, di iru lau, bos, amar, lau, lau urte, oso ongi. Pac-Man deitzen zara zu? Oier, eta zer gauza gustatzen zaizkizu egitea? Barre egitea. Aber urrengoa, ui, honek badakit gustoko dula el drogas, baiet. Bere musika, zein da zuri zena, maitia? Eta animaliak dituzu etxean? Zer duzu? Katua. Eta nola egiten duen katua? Miau, bai. Zein da zuri zena, maitia? Eneko. Eta ze gustatzen zaizu egitea? Kirolak gustatzen zaizkizu? Bai. Atarrebian gaude, oso kirolari munduan oso ezaguna da, nortzen. Miguel Indurain, ez? Ba, herri honetakoa da. Eta txirrindula gustatzen zaizu? Ibiltzea, bai. Nortzara zu txiri? Kunaz. Eta ze txakurrak edo katuak edo arrainak dituz etxean? Ez, animalirik ez. Ba, nik uste nuen hemen atarrabian umeak bazutela mingainarik, baina maten du ez dutela, ezta? Ez duzu mingainek hitz egiteko? Abai, zuk baduzu. Zuk ebai, abai. Nor zara zu, maitia? Zure kamisetak zerbait esaten dit? Osasuna. Osasuna gustoko zu? Bai. Orain zure laguna, aber, nor dugu hemen? Oiani. Eta? Animaliak gustatzen zaizkizu? Baduzu baten bat? Ez. Nortzarazu, maitia? Niki daia. Eta, ze gauza gustatzen zaizkizu? Animaliak dituzu?
Baitatu bebe. Aia, dakatu txikitsu bat. Oso. Eri bai, kanaria bat. Urari buruz izango dugu? Bai. Bai? Ertarako erabiltzen da ura. Ura? Ura edarteko. Eta piztina bainatzeko. Plantatzeko. Bai, hori da. Urestatzeko landareak, ezta? Ura? Aparre egiteko jaboia eta ura. Bainatzeko. Bainatzeko, bai, bai, bai. Zikin gaudenean, sartzen gara baino entzian, eta hor, jaboia eta uraekin, garbitzen dugu. Eta oso importantea da, baiet, gure bizitzan. Hortzak garbitzen dituzue? Bai ala ez, bai. Eta ura, ze, botatzen zuen hortzorea, piztu ura, garbitu, eta garbitzen duzuen bitartean itzalita, ez da? Hane, kontatuko diguzu? Nola garbitzen dituzun hortzak? Nola, a ber, esan. Horra, pizpaz. Bai, hortzorea bota, eskubian, bai? Eta ben, klaro. Eta gero bota, pak, pak, pak. Ez da? Ura. Zagutxo txikia, zukaneko maitxoan, kristala purtzen bada, moito. Eroriko da bertan. Ta. Besarkatu. Besarkatu, ni zurine. Lehenengo da dantzatu, gelditxerakoan, maten gada besarkada. Besarkatu! Bai, taniste unax! Azkar! Amatik! Besarkala! Bai! Mandien gure astronautak atargiko aurrei, eskerrak goxo-goxoa den eta besarkadak atxegin dituen. Bihar gehiago eta tieutiritia, tietidan. Tietidan.